Gauza pila bat dauzkat gaur ere egiteko. Uf. Egunon! Egunon! Ondo egin dugu lo behintzat. Ea eguna ondo joaten den. Gezurra dirudi, nola igarotzen den denbora. Gure txikia eskolan dagoeneko. Etxean bezala ibiltzen da bera gainera. Laguntxoak, jostailuak eta hezitzaileak ere etxekoak dira guretzat. Goxo-goxo hartzen dute gure haurra egunero. Nire txikitako oroimenak etortzen zaizkit burura gure umea ikustean. Zeinen politak diren urte hauek. Pozik ari da gure haurra hazten. Eskolan mundua deskubritzen ari dira gure haurrak. Eta nola deskubritu gainera? Agur, amatxo! Jolasten eta gozatzen. Zoriontsu. Ba al da bide hoberik. Eskolan aukera pila bat dauzkate haurrek gorputzarekin bide berriak deskubritzeko. Ene, zenbat aldaketa denbora gutxian. Zenbat kezka eta zenbat ilusio guraso izateko bidean. Haurrak nola hezi, haurrei nola lagundu. Kaixo, egunon. Gaur daukezue pure goxo-goxoa eta empanadillak. Ai, Oihan, tripa bete-bete eginda, logurea etorri zaizu. Amets politak izan. Ikasten ari gara etengabe. Guraso izaten, gure haurrei behar dutena ematen. Amonatxo, amonatxo, ze aho handia duzu. Zu hobeto jateko! Ez gaude bakarrik ordea. Eskolaren gertutasuna eta goxotasuna laguntza handia dira. Familia handi bat gara. Hazten ari da gure haurra. Eta nola hazi gainera. Auskalo zer ezusteko eder emango dizkigun aurrerantzean ere. Ez da erresa guraso izatea. Ez da erresa asmatzea. Eguneroko kezkak, nekeak, proiektu eta familia handi honen babesa eta laguntza benetan eskertzekoak dira. Tira, bihar ere egunak argituko du eta bada atseden hartzeko garaia. Laster arte. Zumaiena beste zerbait da.